Termina el quinto fin de semana de competición y tras las jornadas de Donostia y Getxo, Donostia Arraun Lagunak se mantiene como líder de la Euskotren Liga. Oso sentzazioi diferentik eukiruk bai juteakun eta bai etortzeako. Juteako baganekin ez zela kaleik eta onena, ze olatu gehixen goegoenkan eta nik ikusten egan beste txalupan abegatzen, da gu bote eta bote, baina jakin jo gestionaten eta bagenkixen bueltako kale ona egunkanela, olatu batetik bostea markatzen banelako, eta gure oportunidadia jaranin olatu kartzen etorri gaz, eta ikusi dut Tolosabe olatu kartzen egoenela, baina gure olatu bat hartu dugu benin, ja aurretik epiniga eta hor ja gozatzen etorri gaz bueltan. Nerea Pérez de Tolosaldea se mantiene como la mejor patrona gertu eraikuntzak. Nik uste estropa ona indeula, juteko luzen asko disfrutatu deu, sentsazio onak eukitugu eta hor txon geha. Eta gero bueltan, olatu gartu nahi genitu, netzian iristen da igual pixkat korrika itzuli geha. En la competición masculina, Orio Orialki sigue encabezando la Euskolabel Liga tras hacerse con la victoria en Donostia. Asteburu gogor bat, bi egunetan itxaso pixkat zakarra bilatu dugu. Nik uste larunbateko estropadan gehiago eta oso ondo moldatu ginen. Eta gaur haizea izan dugu. Atzo pixkat horrezko tandak eta pixkan astuta gelditu dira eta Bermeo gaurreko tandatik mina indu dute eta gero haizeak asko hotxa du. Baina nik uste sentsazio honakin gehatu behala, bai atzo eta bai gaur indako estropadakin eta honek aurrera jarraitzeu eta jarraitu beharra dakau. El maillot gris de mejor patrón CaixaBank sigue en manos de Joseba Munarriz, timonel de Orsa Hondarribia. Balorazio ona asteburua. Atzo egia esan da kriston ebi ginen, oso ondo ebi ginen, arraunketan bai, eta gaur bai. Gaur arraunketa polita, tanda honorren burrukan, Donostiarrekin, bai atzera bai aurrea, pero honen giroakin, haize atetzen ezin dugu deus egin, eta horretik, pozik egin dako asteburuakin.